Gasteiz ekimenak dituen oinarri eta helburuak berez, edozein testuinguru eta honetan aberasgarri eta zentzuzko direla uste dugu. Baina azken hilabeteotan gure hirian sortutako giro gaiztotuak bultzatu gaitu martxan jartzera. Hasieratik argi utzi nahi dugu ez dela inori kontra egiteko bokazioarekin jaio. Gora Gasteizen asmoa, bizi eta gozatu nahi dugun hiri eredua aldarrikatu eta eraikitzea da. Gora Gasteiz, ilusio berritu bat bultzatu nahi du. Herri begiruenetsu batena. Zaharkitutako eskema erredukzionistetatik at dagoena. Pluraltasuna azpimarratzen duena. Gasteiz etengabe aldatzen ari den hiria da, eta une honetan zer norabide hartu behar duen erabaki behar du. Hiriaren kokapen geografikoa dela eta, esan dezakegu ez bakarrik elkartruke ekonomikoaren lekuko, baizik eta sozial eta kulturalarena ere izan dela, eta oraindik ere badela. Azken hamarkadetan beste herrietako jende asko etorri da, eta egun, zorionez, mundu osoko pertsonak bizi gara elkarrekin. Horrelakoa da gure hiria, bizikidetzaren emaitza, denon artean eraikitzen eta aldatzen ari garen toki bat. Bizia, ezberdina eta geldi ez dagoena. Ezaguna da borroka sozialen alde egiteagatik. Hiri hezitzaileen mugimenduan parte hartzeagatik. Etorkizun antinuklear eta ekologista lortzeko borrokatzeagatik. Nazioarteko lankidetzari aurrekontuen 0,07 ematen Estatu Espainiarreko lehenetariko bat izateagatik. Izatezko bikoteen legea Estatu Espainiarrean izan zuen lehenengoa izateagatik. Eta bere eskubideak aldarrikatzeko prest dagoen eta pertsona guztientzako hiriaren populazioa izateagatik. Gaur egun bilakaera hori zalantzan jarri dute. Hiritarren ongizatearekin zerikusirik ez duten interesek, hau da talde interesek, bizikidetza aztoratu dute. Interes hauek ere bere esku duten boterea erabiltzen dute gure hiria baztertzen, arrazakeria, individualismoa eta norgehiagoka sozial aldera bideratzeko. Por eso, las personas firmantes de este manifiesto reafirmamos nuestro compromiso por la Gasteiz de los derechos sociales, por una ciudad justa y solidaria, una ciudad plural que se relaciona con su entorno, cuyo objetivo constante es aprender, intercambiar y compartir, donde el orden social, económico y político están orientados a un proyecto multicultural y educativo de conocimiento mutuo, de convivencia y donde todos los derechos sociales estén garantizados para todas las personas. Hacemos un llamamiento a luchar por este modelo de ciudad positivo e ilusionante,